Kaixo txorienetarrak eta eskerrik asko beste astebetez gurekin astearren eta etzarete damutuko. Ez zarete damutuko. Zeba? Hau... arrautzangatik. Aro, denboraldi hasieratik zabien zigor. Eingot. Azkenean gure ostruka jarri du arrautza. Eskerrik asko. Hemen dekozue, zarautzen, jaiotako ostrukan arrautza, kilo 495. Gezurretasko ematen dauta dana, Gezurretaskoa, haune buruen emoten batzu. Pixatzen da? Hartu. Jausten bajad gero programiak hau. Igual apurtu bez, Pensado, Bueno, baingo duguna da, Makaiaoa joarrierora, ostruka arrautzarekin, ostruka arrautza bakaiao ajoarrieroarekin. Ez dakit zein izango dan egizazan, holan ikusita, osain hasia honek ematen du, baina behira zelako solomoa ekarri dudan, Makaiaoana ere, hemendik ateako dira atal batzuk, ikusgarriak, orduan, gaur, aste honetan haundi hasiko da. Gu aurkezle txikiak, baina txoriene haundi hasiko da. Eta momentu batean azalduko izut errezetau nola egingo du. Aurrena, kipula eta baratxuria txiki moztu eta erregosten jarriko ditut. Beste kasula batean, kipula erregosten jarri eta erregozita dagoenean piper txorixeroak eta tomate saltza pixka bat gehitu eta eginda dagoenean birrindu egingo dugu. Bakaiaoa oliotan konfitatu, eskatak atara eta hori kipula eta baratxuri erregoziari gehitu. Ardo txuri pixka bat bota, gero piper txorixero eta tomate saltzarekin busti, ostruka arrautzau frijitu egingo dugu, ez dakit nola, ekarri du olako txapelketetan erabiltzen diren olako paella handi bat, hemen daukau materialean ez da sartzen hori, ze txorienen bi aldiz ero indu uste dut, eta orduan, gero aurrena makaia behingo dut, eta inda daukagunean, hau jaso, eta mango du honek, karriko du zua, benetako zua, garai batetako zua. Eta ikurako paellera batien, ez? Benetako paellera batien. Eta berez, bakaiaoa joarriera daiten danean, hor batzu piperra botatzen diote, piper berdea, bestatzu piper morroa. Nik iten du baratxuria eta kipulakin bakarrik. Eta berez iten da, mamurtu behar da bakaiaoa, baina olako solomo eder bat eukinda, ingo duena da, oliotan konfitatuko dut, eta gero, oli horrek nahi bada izan eskero, pil pixka bat atarako dut. Berez, zuri gustatzen gatzun moruan esatia, ajoarrieroa 2.0 erara. 2.0, lau 2.0, ero lau 5 puntua eman behar izan dizkiote ostruka horri, hau atara behar izan duenean, hor. Emakumei, umeak atatzea ikustenean bezala batzutan, ez? Baina bai, gogoan eukan errezeta hau egiteko, jarri nuen aspaldi, goratzen zala egin behar nuela, baina, ostruka ez zauen prest. Neguan gelditu iten dira. Ni harritutak edatu nahi izena da, ostrukak 2 egunetik behin olako arrautza jartzen du. Benetan? 2 egun. Hau, oskol hori gero ikusiko duzu botatzen dugunean, ze lodia dan. 2 egun hor tripan hori hain askarrik, izugarri iruditu zait, eta gero ernaltzen 45 egun behar izaten ditu. Ostrukatek. Da, egia da, gero eta gehiago hemen, baserri inguruetan da, ostrukak ikusten ditut, hola jendeak olan ostrukan bat, ero beste da. Nik ez dut, nahi bizitza sekulan ikusi bakarra. Baserri xetan eta? Nik Durangaldean 3 lautokitan badaude. 3 ostruka eta ero bestea nola dago, arrautza berdeak ematen dituena. Iguana? Ez. Nik emu bat ikusi dut, hor, oma basuan onduan, basondon. Hor basondo, baina, basondo da, animalixak eta zaintza dituzten, parke bat edo, esan dezagun pribatua da hor bai ikusi itxu dela. Baina, baserri holan normal baten, arraseta aldian bintzat, getxo aldian be, ez dauz asko, baina... Jendia eukiten ari da, Eta egia da, gero, holakoak, hoetala barrautza dira hori. Jendeak gero saldu egiten ditut, egia da, interneten saltzen dituzte baita, 40 euro inguru ero hiltzen da, arrautza bakoitza, eta bestela hemen partikular bati erosi izan eskero erolan, nik, 25 euro hortik erosi izan ditut. Lagunekin, egia da, elkartean txokoan egiten duzu, eta basiloia da. Bai, eta ikusgarrixa da, azkenean bada gauza bat berezixa. Gero nik, ez dut prou, berez gaur izango da lehenengo aldixa, baina nik pentsatu saporian, ez batzuk izango da, oiuen saporia, da nik galeperran arrautza probauta daukat bebai, eta ez dakit berdina pentsatzen jatzen. Saporia ez da nabaritzen gehiagin. Ez. Zuringuan testurea bada ezberdina, egia esan oso atsegina ez da holan ikusita zuringua esatu. Baina gero saporian
antzekoa, eta gorringoa ikusgarria daulako gorringo zar bat. Jentea badago, ez? Zuringoa jaten duena eta ero gorringoa bukaerako usten duena eta ero mokauan sartzeko. Hau, honekin ezin du hori. Hau ondixa aukiz gero igual. Vale. Bueno, ajuarrierua. Ajuarrierua izena, ez? Dator, arrieros lanetik. Eta horrek dira euskeraz mandazainak. Hau da, manduak eta astuak zaintzen zituztenak. Orduan, errezetia esaten da, eurak bidetik zoi zen bitartian, aurkitzen zaben gauzak, joeten ziren gauzak erosten da gero nahazten, eta hortik etorten dela errezetia. Eta berez, Euskal Herrian asko jaten da Nafarroan eta Nafarroaldian batez be, eta gero, gero Aragoien, Errioxan, eta gune horreitan. Bai, hauek izaten ziren, nosmaraen juten ziren kostatik barren aldera, eta hor zer eramaten zan lehen, garai batean, zein zan konserban eraman alzan gauza bakarra? Makaiagoa. Orduan, makaiagoa eramaten zuten, eta makaiagoa eramaten zuten, izaten zuten jateko, ez? Orduan, gero barazki ezberdinak izango zituzten, ajuarrieroa izan da piperrak tartean daudenez, piper txorizeroak beti daude, piper txorizeroa aragia, piper txorizeroa beti daude, orduan, badakigu, asko jota 506 urte dituela, guk ezagutzen dugu, bersioan, noski, eta agian lehen garai batean izango zen, kipula eta hauxe bakarrik, bakaiagoa, garai batean, ero auskalo nola zen, ez? Ezin dugu hori, hainatzer ezin dugu egin. Hemen, esan dako ingo dana da, piper txorizero hauek, Imearrean, aragia atara eta ingo ditut hemen regoz ingo du kipula bat, eta ero pipertxorizeroak una botako ditut, tomate saltza pixka bota ingo dut, eta ingo dut olako bizkaitar antzeko zerbait ingo dugu, eta ero birrindu ingo dugu, eta sala ez diodan eskendu behar, gero garrantzitsua da iragaztea, iragaz finetik, iragazki finetik pasatuko ditugu, eta hori gero erabiliko dugu, bustitzeko, hori moztuko ditunan, txiki-txiko moztuko ditudan, kipula eta baratxurien dako. Hauek, gero, birrindengo ditudanez, xerratan jungo dira, baina bestea jungo dira laukitxo txikitan moztu. Oso ondo. Da, ze esan geike, ostruken inguruan. Ostrukak die, egan, ez da benitzen, egaztirik haundixenak. Eta, ibiledik ez zupentzako zu, horrek motelak izango di, horre pinguinoan moduan. Oso azkarra. Zema petzeta oso lan kilometro orduko itxen da bela? 70? 60. Ez zu esainan beste, estraban, baina, hor dabiz, urbil dabiz. 60 metro neurtzen dago eta, horrek hankaluzi badaukie, beraz, 60 metro. Eta esaten da, ez, beti izan da topikua, holan, bilurra daukienean ostrukak sartzen da bela burua, lura espixen itzen da zulo bat, sartzen da burua hor, pentsetan dauelako, gorputz dana daukiela babestuta. Baina hori egia, nik ez dudan ikusi inoiz da, hori azkenean mito bada, ero egia da. Nik uste mito bat dala. Nik uste datorrela gizakixok asko pasatzen da, ez dakit txikixa zinenean, eta bilurra zekotzenean, maindirian azpixan sartzen zinen, da hor, super babestuta, sentitzen zinen, egon zeigen kanpuan, mamuak, sorginak, eta denadarakoa, baina zu, maindira azpixan, jatzun, eze pasauko. Baina nik pentsatat, horti datorrela, da jendeak esaten dagoela, ostrukena berdina izango da, baina mito bada, ez da egisa. Ez da egisa, orda. Bai. Baina aukitzen dagoela ostrukeko lako mala hostixa bat? Nik ezautzen ditudanak, nien eiz gerturatzen espada, itxituran egoten di, Bai. Eta espada nien eiz urbiltzen, ostruka dauden toki. Ikusten zaie, horre moko gaiten baizu, erostiko bat ematen badizu, hanka handi horiekin. Horre, saldixana baino txarra izango da, Horrek, ospitxalera zuzenian. Ni saldixana ikusi dut, ostrukan ostikoa ez dut ikusi, saldixana ikusi dut, eta, ostra, txikitu inzuen ere laguna, Nik ero erakutziko dut bidixo bat interneten oso famatua da neska batek estatu batuetan badaukan bere etxian, hortuan edo, dauka 2 ostruka. Ez dakidien ostrukak edo emuak lehen esan ditzuzunak. Olan baltzak aurpegitxa, satar badilak. Eta da, bera dau, grabatzen olan bidixo bat ez dakizer, eta etortzen jako atzetik, hori ostruka, da, estan jako buruan, mokoka. Ta horrek, indar pila badaukie. Orduan, badazpadabe, ez bilurtu ostruka bat, ze ez dau burua sartuko luraz pixan, baizik eta ingotzula zuri, nahiko agresiboa egote, omen die. Beraz, kontu zibi horrekin.
bai, izan, bueno, tamainuan handiak ikusgarria dira, eta antza ondo egokitzen omen dira, hemengo, bueno, ez da, gure lurta. Ondo egokituta, oin dala, 75 milioi urte, bueno, esaten da, ostrukak eta oiuak, datozela, Tyrannosaurus Rex dinosaurotik. Hombre, ostruka bat bai, oio bat, hor, ez dakit, hori mito bat izan. A ber, nire haitxik jaulako handiz esan. Tabetxo. Bai, bueno. Bueno, aizu. Hori zu zara oiue. Bai, da, ikitxe Tyrannosaurus Rexa. Bai, holaxe. Bai, hor dira, zera, nik enak isen, benetan, Bueno, kipula txiki, gero baratxuria txikitxu ditut, eta hauek hemen erregosten jungo gara. Hemen bestaldetik, ja, konfitatzen ari zaigu gure berakatza, horrek egingo duena guk azkenean nahi duguna pil bat iten dugunean da, gure oli horrek berakatzen zaporia hartzea, ez? Eta ero hori, bueno, gure saltzara barreiatzea. Orduan, hauek hemen erregosten, gero berakatzak txiki moztuko ditut, hemen gaituko ditu baita, eta makai hau abe, ingo duana da, hor sartu, eta poliki, gaina buelta eman barko ze lodiera ikusita, ez dit ez taliko. Badauka. Ostrukekin jarraitxuz, zigorrek esan dauen bezala, honek, kilo bat, 400 gramo da, 35 esan duzu, 85. Hor, apuntatu da gotzo. Ixaukau, kontu zibili, Bat, 463. Jetxi da 2 gramo. Bueno, Ahora, ikorrek ikusten da hemendik. Jetxi, igo nida. Lehen 85? 85 iruditu zai, baina, bueno, begiz esan dut, Bai, kilo bat... geldi. Kilo bat 300 gramo artien dabiz, oiene? Betxu, jausten bagatzu? Hau, prestauta zego, eta beste bi izango banitu malabarak ingo nituzke honekin, baina, bueno, bakarra daukat eta... Bakarra daukatzu da gainera 55 eurotan, hobe ez puskatzia. Ez, hau merkia berozi donik. Bueno. Bueno, bai, kilo bat eta 300 gramo artien ibiltzen die, ez? Kilo bat eta kilo bat 300 gramo artian, eta gero puskatzeko ikusiko zue apurtzeko, biedo zue xerra bat, edo xerrasko laban olan zorrotz bat, edo maiuakin bai apurtzen da. Ez dakit gaur kontuakin ibiliko garen, segero jendeak bakitzu, aprobetsatzen dauela, oskola oso politxa dela, eskulanak eta itxeko, margotzeko, lan etxia apaintzeko, igual erloju bat itxeko, lanparatxo bat itxeko, ez dakit guk hemen txorienen hori aprobetsatzeko aukera izango dugun. Hemen izan dugunean nik egia da, interneten hainbat teknika daude, ikusten dira, eta bat izaten da, olako zerra horrek txikia dela disko bat, da horrekin hemen inguru hau hartu, eta moztu inbar da, holan, nik beti hemen izan dudana, hemen golpere horrak, hemen, pak, dana jun kraskatzen, geroko, hartu, gopor batetara atarako dugu, eta ero goporretik, erabili behar dugun tokira, sartai batera, ero patata tortilla bat nahi izan eskero egitea ere, badago aukera, hori bai, eta lau arrautzako patata tortilla izan da, beraz. Bakigu ze txorienen kozina dozu ostruka arrautzan ospait? Ingundun, izango esan moduan, frejitu genuen, eta ero pizza bat izango esan moduan jarri den izkion, txistorrak, holan frejituta, irugiarra, pikillo piperrak, zuringoaren gainean egin da, ja, holan, apaintzen junitzen, da azkenean geratu zen, gorringoa holan frejituta pixkat, zegero puta berzio, olio beroa gainetik. Tomatieta gazta? Bueno, a ber, pizza bat bazan? Tomaterik, ez. Danak tomatea eta gazta dukate? Horra, ez gara ez da bai danaz. Ez. Bueno, egia esan, ikusgarria bada, bai? Eta, bueno, ez da horreneko aldia txorien egiten ditugun, Beraz, errezetia hau ingo bakaiaua ajuarriero erara arrautzakin, baina beste betegarrixa geixa gustatzen bagatzue, EITB nahieran jarri, eta ikusiko zue, beste ostruka arrautzan errezetia. Bai, eta esan dago, errezena izango zen patata tortilla bat itea beraiekin, ze, ja, ontzia topatzen, bueno, patata tortilla pare bat, sartai handi batean, izango zen azkenean hori, dozenako 2 tortilla itea, eta, bueno, kuadria bateko, guk egin izan dugu hemen, gero elkartean, lagunekin txokuan bebai egin izan dugu, soziedadian, eta esan, baiten egin izan dugun bakoitzean, elkartean dauden guztiak hurbiltzen dira, eta aurre egun bakizu telefonuekin, argazkiak atara, eta ematen du, arek. Ez que bitxixa da. Bai, ez hau.
Eta ez da gauza bat hori ikusten dela, da orduan, bueno. Bai. Aiko bitxixa da. Egunero lako arrotzaik ez da ikusten. Bai. Lehen ez hauskun ez, taldekideak eta bizela, gure taldekide bat, Nikaraguakoa da, hemen da txementxe daukau, gure Genovebak, eta berak ez hauskun, iguana arrautza jaten dira bere herrialdian be bai. Eta horrenak, dordokarenak ere bai. Dordokarenak oso gozoak eta bigunak omen dira, dordokarenak. Dordokanak igual ez dakit, ezagun hauak ez, hemen ez, baina igual, entzuten dozu, ez dakit, asialdian da, dordoka jaten da biela, dordoka arrautzak ez jatain arraro itxen, baina iguananak, inoz, horienak ixen. Eta iguana bera, omen dela, esaten dana olako, delikaten zenbat, egun berezietan jateko zerbait, eta jaki berezia, eta oso goxua omen dela. Hori egon zan, nire herri albuan, getxo albuan, berangon, egon omen zan, bikote bat, da etxien zauken iguana bat. Iguana bat, edo bi ez dakit. Eta, inzien hain haundixak, ezin zabela etxien auki, eta hor, ibaian... Askatu inzabezan. Hori inoiz ez, mesedez. Mesedez. Eta egon zan olako, iguana festa bat. Claro, hori jendeak asko egiten du, dordokak aipatu ditu. Zenbat eta zenbat jende dauzkatxean dordoka txiki hauek, ez? Umian dako, eroresten ditut, eta gero, aspertu egiten dira, eta zain du nahi ez, da zeinko du, askatu ingo du. Askatu egiten ditugu, eta gero, kontua da, hemengo danakin, dana jaten dutela, handitu egiten dira, eta ez dala hemengo animali bat, olako gauzak ez dira egin behar. Junzaitezte badaude elkarteak, eta hor karpin bada hor Bizkaian, eta olako... Karpin aventura. Jendeak ez dituen nahi olako animali, hartzen dituzte, baina aukera mesez pentsatu zazue, olako maskota bat hartu baino lehen, edozein maskota, Zen erantzunkizun bada, hartzen duzun momentutik animalisa hilarte, zuri da, zure erantzunkizuna da. Orduan natura zaintzeko. Hemen, gure pipertxorixeruak beratzen izan ditut hauek. Eta pipermin bat ere bada hor tartean. Orduan hauek, beratzen izan ditut ordu batzuk, eta hain duguna hemen, kipularekin, eta gero, tomatea botako diot. Piskat erregozi, berri nengo dugu, eta, pixkanaka badua itxura hartzen, gure gaurko errezeta. Honi, pixkat, temperatura, pilpilean trukoa, zein da, olioa inoiz ez dagoen behar, beroa sartzen dugunean, eta gero, ez da ere, pil, egin behar du. Poliki, pil. Erregozten jun behar da hemen. Hemen olio pixka gehiago, talan bukatuko dut, hemen utzi duna. Oso ondo. Hau, olixua baukau, Eta hor, patri. Hombre. Ogia, badaukagu. Gutxi ikusten dut arrautza baten dako bakarrik. Nik hori bi arrautzekin jaten dut Aitorrei abixatu diot, Aitorrei garri pare bat batekin ingo ya, usta izan. Bueno, vale, venga. Ikusiko gero nahikoa dan edo ez. Ikusiko. Bueno, badoa itxura hartzen. Esan dagoa. Honek gero egiten dituzte, saltzen dituzte baita, lagun batek erosi zuen interneten, ez? Bai. Arrautza, ez da gizar da. Nik 10 eurotan erosiot, merke, ez da gizar. Sesam hori. Utza. Hori, eskulanak itxeko, aipatu duguna den. Eskulanak itxeko saltzen dituzte arrautza utzak. Eta balio dute 5-10 euro bitartean, erortik ibiltzen die. Orduan, erosi behar baduzue begiratu, ez jartzeko arrautza utza. Bueno, segun zertako nahi duzuen. Eskulanetako nahi baduzue, zeharek erosi zuen, etxera iritsi zien, eta... Eta etzan konturatu. Konturatu zan pixuan gatik. Hombre, hartu zuenean, zegoekoa dauka, zuloa dauka. Igual, ez dakit, ikastolen eta ibiltzen ginean hor, apirila garaian eta paskuarako horrek eskulanak itxen. Hor, izaten ziren arrautzak, gero itxen zinula zulotxo txikitxo bat, arrautzak usteko, da hor margotzen zinuen. Orduan igual, saltzen dagoenak interneten eta aukiko dagoelako ez dakit. Zulo bat itxeko... Uste saltzen dutela? Zabalik, bai. Hau dana zabalik, eta asmoa da, hor gero, ez da, sisteman bat, ez da, nola izango da, hor bombilla bat sartzeko, baina, karo, hau gardena ez da, honek argirik ezin du. Ez dakit, ez dakit, ez jakintasunetik. Ekusita zelo diera daukan, honek gero argia, ez badi zuelan zulotxo batuk egiten gero taladro batekin, kanpora ez dakit ze argia tarako. Probauku gero zuk zabaldu, sartuko gor mobilan linternie da, atalaten bada, bitxu ingo lanpara. Takin izerra jatarako da nortik. Pipera utzakin emongo txau margotzeko, eta... Bueno, tomate saltza hemen. Tak. Venga, dana, otra. Ondo.
hau birrindu, eta ero, gogoratu, azalakin domenez, iragazingo du. Eta bagoiaz, gure bizkaitxar saltza itxen, eta guk arrautzekin jarraitzen dugu. Orduan, arrautzen inguruan, bitxikeri batzuk. Zuk ekitzu, arrautza, ikustezu, obalatuak diela eta ez borobilak. Normalian, oiuek edo, kasunetan, ostrukak, dabizenean, daukieneen arrautza hor barruen, euren barnien, borobil perfektua da. Baina gero, zulotxotik ataratzen danean esango bolan fin, hori bidia itxeko, presioakin, hor, azten da arrautza, arrautz forma ukitzen. Baina, hasieran biribila dira. Ontsa ikusten bozu holan arrautz biriloa, esango zion, joselako arrarua. Hola izaten dira. Hori, norbaitek, etxian oiuak eta hil dituenak eta badaki barruan arrautzak eukite ditu eiten izaten dira, eta horren borobilak izaten dira. Gero hori hortik pasatzean, eta umei ere, nik gure nire umetako bat, ateara zanean, pixkat burua hasiera, hor indarra egiten da, hola pixkat luzatu zitzaion. Gero eskerra borobildu zala, baina hasieran pixkat luzatu zitzaion, eta... pasatzen dago miek ime bai, Batzui holan geratzen jake. Guk geneukan gure andereño baten semia, eta arezeukan luzenga, atara behar izan zuten, bentosakin, holako buruan aplo, eta... Zezan komuneko atasku edo? Ez. Bentosa batekin atatzen zan, benetan? Hartu da. Horri itxatzi eta atara, eta zeukan luzenga, oso luzenga, gaina, gero borobildu zitzaion, baina... Kostata? Pixkat... Maiuakin jota edo. Eskerrak ez duzuela ikusten horratzekoa zelan, da, zein menuke guko, humore honei gabe. Horregatxik izaten die, arrautzak, obalatuak eta espiribilak. Eta ze da arrautzan gorringoa. Zer da arrautzan gorringoa? Da. Gauza zoragarri bat. Arrautz batien, egoten da, egazti emian obulu bakarra. Da hori izaten da, hori arraru izaten da. Normalien bat egoten da, eta horregatxik normalien bakarra urkitzen dozu, baina, badagukeria bi, hiru, eta lauta dana gorringo aukitzia arrautza baten. Zagit ostrukakin berdinak gertatuko dan, baina ikusgarri izango zen bai. Bai ikusitu danak zuriak, egia esan, eta oiuaren elikaduraren arabera, barruko ez da aldatzen, baina bai oskol kolorez berdinetako egoten dira. Ikusi izan dituzue gorriak, zuriskak, kolorez berdinak, baina barrukoa berdina izaten da. Eta hori uste dut horre daukala zekusia oio horren elikaduraren inguruan. Baina egia da, ostrukarena, eta nik hemen ezin dut hitzein espertoa bezala hortan, ze horren beste arrautza ostrukanak ez ditut ikusi, baina, urrengo ekarri behar dut, holako berria da bestea, txikiagoa, baina politia baita, telebiztarako, eta ingo du patata tortilla. Denboraldi honetan, edo datorren urtean, osea? Lortzen dudanean. Sorpresa. Noiz izango te da? Lortzen dudanean. Beito, azte bukera honetan, Patri, izan gara Maltan. Bai. Izan dugu txiloe bat garatzen, eta ingo dizuet, Maltako errezetak, arrautza konturik ez dauka. Baina badauka hemen gure inguruan ohikoa dan animali baten egiten da, hangoa. Eta... Untxia. Horretik kontratatu behar duen, danan, aki honek. Zer uste duzue? Spoiler bat. Spoiler bat. Olagarroa egiten dute oso goxua, Maltako erara. Baina, olagarroa golpia gane moni, ikusi genuen, bomba, kriston letxiak eta ematen da. Ez da, telebiztarako... Telebiztarako ez dakitza. Gero, abiz, antzarrena da, holan berbaitzen igual hori geixegi da. Ez dakit ikusi, ziur ikusi dozula, Carlos Arguiñanon bidixo ospetsu bat olan, hiru gorringoa datzen jakola arrautz batei. Ez dut ikusi, eta? Ez zein dutzu sinistu. Ez dut ikusi, benetan. Benetan? Ez dut ikusi, serio. Eta telebiztan zuzenean... Bai, telebiztan zuzenean da, bera pila bat posten da. Hombre, nik irukoa ez dut ikusi. Telebiztan zuri atarakatzu bi. Nik urte bat aroietemen lanien da, ondikan bikoa bez ez jatatara. Ez, telebiztan bikoa sekula, etxian bai. Baina telebiztan egiezan... Ke ba, ez dakit probabilidade geixau dauen, igual baserriko arrautzak hartzia, ez? Igual etxien erosten dozunak. Edo, ez dakit,
Zue jakiten bozuen. Bueno, aginano gaur 24 atara behar dugu hemendik. A ber, berdin ju hori alba duzu. Bueno, ingo. Bueno, guk hemen berrindu dugu gure bizkaitar saltza askarra, hau, azkenean, ikusi zue, bizkaitar saltza egiteko, denbora luzean eukin behar dakipula, errazten, tomate saltzarik ezaio botatzen, da gu tomate saltza bota diogu, orduan hau izango zen, nolako, mix antzeko bat, baina esan dakoa, gero hemen ikusiko zuen, nola, pipertxorixeruen aragi guztiero, azala bintzat, aragia pasatuko da, azala hemen geratuko zaigu, hori ez dut nahi ezertako, eta hori izango zen, bolako sasi bizkaitar saltza askar bat, nik uste dut, gaurko errezetan, ondo joango dana. Oso, no? Hau. Horrela. La jendia badabil, noizengo arrautza, ikusi dituzu programazien, ikusi hori arrautza undixa, ointxe nahi daue, mosten ikustia. Bueno, ingo duguna da, baitu, utziko du, hemen, gure kipulau erregosten ondo. Gero, bakaiagoa itzaldi egin dut. Hemen ikusten duzu ia dagoeneko, nola eginda dagoen barrutik, eskata hauek, atara ingo ditugu, eta behin eskatak atarata ditugula eta, etorriko gara, ona botako ditugu, ardo txuriarekin, bizkaitar honekin, saltza honekin, naziko dugu, eta, esan dakoa, ekarri dut, olako, baiak iteko ontzi handi bat, hori eta hemen pixkat jarriko dugu, txoriene moldatuko dugu, behin etorri arrautza bakarra eta, beragatik zeiten. Moldatuko gara, ingo ulana. Hoxe, utzi guzue pixkat eta ointxe dator, ostruk arrautza. Laguno, merezi izan du itxoiteak, Bagoaz, hemen, induguna da, bota digu gure bizkaitar saltza makaiauari, ardo txuria lehengo, gero, makaiauakin bizkaitar saltza nazi, eta oin, lapiko hau daukagu, paella topera. Sauna da, hemen, agarra itortxo, Kusten duzu klak zan. Bai. Holan, mosten jun behar da. Olixua bota bitzazu sartakin jaio, azkenen momentuan. Gero, hau gopor batetara daterako dut. Ondo da. Da bilapurtzen, Igual lampara baterakoa gaur ingo. Ez dakit, Patri. Hemen, hau da, telatxoa, berak izaten duena arrautza guztia daukaten telatxoa, ostrukarenak ere badauka. Askoz belodixagoa, normala dan moruen. Hau, kentzen, ui. Gero, hemen, arrautza frejitxo batean, oskol zati bat sartzen bada, hori jaten duzu normalean, baina honena, hau, bitu zelodia dan, hau jateko. Klank, klank. Eta oin, telatxo apurtuko dio? Kontuz gorringo ez apurtu, Arrautza bakarra dukagu, hemen ez da utzik... Beste da tortilla ingo. Ingo zerbait. Ostras. Hemen beste bat, beste zati bat, krak, entzun dut eta. Zenbat gorringo aukiko ditu gure ostruk arrautzak? Apurtu ina! Apurtu ina! Bai! Putza! Zuzenekoaren ondorioak, ez da apurtuta nahi genuen. Hobeto, horrela, gero jateko garaian... Naskia. Ez da pasatzen ezer. Oin hartuko du. Naskin barbada, naskin godu, Olio, txorrota hon bat. Baina hori nahiz eta... mutilazio. Hemen beste zati bat. Ez que, gorringo hau ezan oso freskua, da... Atzo esaten zinun, presio gainean ondo itxendoldan. Baina... naski bat egia zan betxo, naski bat ondo ya. Naski bat egitean nahi nuen, Eio, hau da. Eio, ze ondo. Ze ona. A ber, junde izen, horre, ze programa dago grabatzen gaur. Zema pertsonan dako izango da. Gatza bote garko jango lan. Honi gatza atzamarrakin, Bota beldur barek. Gero makaia. Gaur aukiko, ez dakete, afari solidario bat olan itxeko janariko purua, baina, pandemia garaian hasi ziren, zupakitzu afari solidariona. Zer da hori? Hori, duela 3 urte hasi zan herri ekimen bat itxen, eta Donostin ikusi zan, kalien bizizan, jende pila bat bizizala, eta orduan, hango bizilagunek, afarixa urbiltzen hasi ziren. Bai? Emuteko, baskari eta afari duin bat emoteko kalian bizizan pertsonei. Orduan, kalkulatzen da 3 urtetan,
pila bat janari emon diela, 67.000 afari. Eman dituzte? Eman dituzte. Honekin egingo itxugu 167.000 hogeita mar. Eta hogeita mar, behitu. Hau da, improvisatzea, esatea, ostiralean hitz egiten genduena, ez, ostegunean hori, momentuak baldintzatu iten zaitu, arrautza bat egiten genuen, ez zaigu hartu, makaio tortilla bate aukera izan dugu egiteko momentuan, baina, bueno, platertxo bat atera jazu sakona, Patri. Atakotzu, bai. Plater sakon bat, eta ingo duguna da, hau hemen erdian daukago. Hau ix, pastasko. Ba, joneaz, venga, eta oin. Jatera! Lehen asaltoa! Osondo. Arrautza! Ostrukan arrautza. Baina, ostrukan nabarmentzen da, Dala ostrukan naskia. Zerako ostruka arrautza usaina. Eta orain, gure bakai hau horrelako eskata potolo batzuk hemen gainean. Josena. Eta momentu baten, Arginano, berdin joa boloazu! Hiru arratzakua, barrekin denik hiru arratzakuana. Hau, bai? Jak. Hemen daukazue, gure bakaioa jabarrieroa erara ostruka naskiarekin. Klasiko handi bat, zuen etxean utzik ezin duen egin inoiz ere. Sartaia alda moduan alde batera kendu. Eta bisok hemen iskinatxo baten. Arbitali. Eman, beldurra, makaia, ba espada, tak. Zati handixe? Bai. Bakaia ona, Tarrautakin? Ostrukan ikutua, Ze aldea dagoen, Aldea, ez da berdina, Baina badauka, teksturian, Tekstura aldatu iten da. Ni pres nagoen gezurra esateko da, bai, jo, nabartzen, baina benetan. Tekstura ez berdina. Eta, lagunok, torri txorinera. Badago eta, ostruka naskia da. Bueno, lehen hau, postretxo bat ingo. Eta, ointxe, postretxo bat, ekartzen dut zuegu. Kausunetan nik, lau arrautz dauzkat oiuanak, ez ditut bestiak ekarri ostrukanak, baina, bueno, postre bat bai, horrekin ez dakizen bateko bizkotxua egin zeiken, Eta laukoa pentsatu, normalen hiru arrautzatako izaten dira bizkotxoak eroan egiten dira, hiru lau arrautza asko jotara. 60 lagunentzako edo... Bai, labean kabitu ez, gero. Hori da. Bueno, nik ingot lau arrautzetako gazta tarta bat, kafia eta txokolatiakin. Bai, betiko gazta tarta, baina, bueno, aputxo bat, ilun haua izango dela. Eta labean indakoa, izango da ditakoa. Bai, labean indakoa, kontako zuzelan ingoten. Lehenengo urtukot esnegaina kakao hautsakin eta kafiakin, gero gehitxuko itxut arrautzak banan-banan, azukria eta gazta krematxua. Hori molde baten sartukot, eta 220 gradutara, 25 minutu. Gero 4 ordu edo 5 utzi oskailuan, eta jateko prest. Oso, no? Arresa, solan gainean baten du, egiteko? Bai, zaila ez dauka misterio handirik. Bagarrik bakitzu, gozogintzan misterio handixena izaten da... Neurriak, temperaturak eta denborak. Hori da. Azkenean normalean, Gutxigora berakoa. Hori da, txorieneko errezetia, jarraitzen basue. Pausos, ondo atarako jatzue. Ondo. Orduan bai, normalian, ez dakit, hemen txaku kafetxua lehen hartu dugu gozaltzeko da sobra, joako apurtxo bat, eta hemen kafia ona. Noski. Bai, hor, gaur egun ez da, nik bere garaian, nire bikoteak erosi zuen horrelako kapsula duen kafeak modan jarri ziren, eta bueno, baia da, jarraitzen duela moda horrek, baina bere garaian hemen guk Silvana Uegun izaten gendun kolaboratzaile, eta berak esaten horrek, lehengo eta behin, ekologikoki, ez dira batere eramangarriak, ez dute... Ez dira jasangarriak, ez dira batere jasangarriak, ez da, azkenean aluminio pila bat botatzen da, ezin da berziklatuz, kafez beteta, kafe hautzez beteta daudenez, gero hori zikinean ezin da berziklatuz, orduan tonak eta tonak botaten, ezin dira erabili zertarako, eta gero gainera, niri orduan garai hortan Silvanak esaten zinena,
aluminioari temperatura altuan da presio handiakin ura gehitzen zaio, ur berua. Orduan, nasketa hori ona ez dala, ezin dala izan gizakiaren dago. Egisa esan, egisa da, jendeak hartzen dagoela igual erosua dalako, nik baukat bat, oparitxo sustiralako indala pila bat, eta lehen noixian behin erabiltzen dagoen, gero baukat ontxe tabernetakoa hau, klasikoa espresso edo olako batena, eta italiarra bai badukau etxean. Orduan, nik hiru kafetera dauzkat, bakarrik kafe bat itxeko goixien. Guk etxean olakoa handia daukagu, eta guk egiten dugu, 2 eguneri behin, ero 2 eguneri behin kafe egiten dugu, egunean kafe bat, ero 2 asko jotartzitu bikotiak eta biok, eta, egiten duguna, egin kafea hor, eta gero berotzen jun beharrala, esniakin, ero negabe, berotu, eta hartu, baina egia da, kapsula duen hauek, Patrik esan duena, ez? Bai, oso erosuak dira, momentu batean egiten du, kafe, esan dezagun gozua egiten dute, ez? Eta hor, aukera ezberdina daude, hor badaude, ez? Ja, nasketak, ebakia, ez dakit gustora ja noberak egiten. Ez dakize txokolatiakin, einako da karameloakin horbe bai, txarrikeri pila bat dauz. Naiz eta kafea ez guztau, niri, ez dakit, igual 20 urten aukanien edo, kafea ez duztan holan grasixa asko ikitzen, gaur be bakarrik bakarra hartzen dut, eta orduan egoten ziren, karameluakin ez dakize, bai da, holako prestakuntza pila bat. Hor zenbaki honekin geratu gazate, 1,5 milioi tona ondakin. Eta nik uste dut hori badala, ez? Oin, derrigortu dute gainera, antza, badaude honek birzikla garriak, ez? Hau da, kapsula hauek garbitu, zuk bete egiten dituzu, gero kafe eotuarekin, tapatu eta berriro erabiltzekoa. Baina horiek ere esaten dute, ez dakitela oso jasangarria diren, da. Badauz modu pila bat horre gauzak eta itxeko, baina, bai. Bede, erosten bozu lan kafia pote handi baten, erosten bozu eta gero, etxean birrintzen bozu, eotu. Argi dagoena da, kapsulakoa hori, oso osoa bai, baina oso garestia dela. Alderak eta egin da, bestearekin, egiten duguna, melitan, ero beste italiarrean ero egindako kafiarekin konparatuta, oso garestia zesaltzen dizute, ez? Kafe bakoitza ateratzen zaizu, 50 zentimo ero, kapsula bakoitza erola. Eta gara, hori, zu galderatzen baduzu, taberna, ero jatetxe, ero kafetegi batean ateratzen dizuten kafearekin, bai bada merkeagoa. Baina, zu galderatzen baduzu hori, etxean beste edozein modutara egindako kafearekin, askoz garestiagoa da. Bada, bai. Orduan, eta ni egia esan beste kafea betiko. Hemen, amak, gure etxean amak egiten du, melitakoa, erorian txantxakin goiti botatzen dana, eta gure etxean olakoa, eta ez dakit, oltsuin garen ontara ero, baina... Nik errezetarako, hori, lehen zigorrek errezetarako dauen, italiarretik einako kafetxua holan goixien, 60 mililitro. Hau da, kafe utxa, nolako zeo zer. Eta hori arrautzakin, hemen kakao hautsakin, horrek azukria bauka, azukra gehiago behitzat, bota hotzat honei, eta ontxe gazta krematxua. Orduan joango gara, gutxinaka. Oin birrindu nazi, osai guztiak, azkenean izango zen osai guztiak birrindu, eta gero gurinarekin urtutako, ez? Ez da misteria hondirik. Hau da, hori, gure zunean holan postre bat eitxia. Postre bat eitxia eta lan asko ez daukanak. Bai. Nik lehen ninduan arrautza bezala, lan eman digu. Egia esan, bukatu dugunean errezeta oraindik, zerritzegin eman digu hemen lantaldeari, ez? Eta horra zigara, eta hori, egosita, galdarra estatuta, egosita, jakina ze osko lodia daukan, ordu erditik gora, nik uste dut, beharko genukela, eta gero, hoxe kanape moduan, ez? Erditi moztu, egaluzea eta maionezakin bete, pixkat, gorringo hori, eta gero, ez dakit nola jana alkodan hori. Gutxinaka. Mokaduko esaten dana, baina... kontua da, jokua eman diguna, pena izan da, ze lehen esaten, lehen hemen ibili gara eta ia erori inzait. Atzo, umea, karo, etxian, ikusi zuten, da jolazen arrauzakena, eta nik esan, irurtzen bazaizue, horren beste ez dakizer kontu ibilita gero azkenean, hemen apurtu da zuzenian, hori telebiztarako minutu magikoa edia da, barragatxik. Ondo torten da. Gaur ekaina 5 ingurumenare nazioarteko eguna da. Eta,
Bakit, gaur egun, inoz baino nik uste dut oindala 20 urte esan barko nuen, pila jarri beharra daukagula, berandu gabiz, eta oina esan dute, oinda duela aste batzuk hasi ziren esaten, urrengo 5 urtetan inoz pasaz ditugun beroak eta pasa behar ditugula, hor datorrela El Niño, eta bueno, El Niño bere anaixa, bere lengusua, eta bere familia danan. Bueno, eta darakumiek horrek. Bai, azkenean, estremoak gertatzen nahi dira, duela, betu horre giroa, Italiako giroa izan zanean, uholdeak izan ziren garai hortan, Italia alde hortan, hildakoak eta dana, eta hori etorriko da, lehorte handia, gero batean uholdeak, elurra gero ingo du, gero erotuko gara. Abisuak azkenean... Bai. Hor badakizu, kontsuma gutxitu, birziklatu, eta dena gutxi izango da, ze nik uste dut, gure ondorengoei, ez da, zer utziko digun, egizan, pena pixkat, pena handia, egizan, ni ordan oso kritikoa naiz, eta, denok jarri behar dugula, pixka batez, asko. Bai. Zer handoi hori, Patricia Viteli? Hau dia, laberatzeko... Energia ez du gastatuko. Horrela, koiarakin jango du, eta holan energia ez du... Atara? Bakit txantxetan zabizela baina, nik atzen dutzu. Hola, alda, Hola, musu da, bea. Hona, egon bida, Bauntxe. Bigaina. 220 gradutara, txanatakoa, 25 minutu. Txantzatzatan. Klak! Ez da apurtu hau! Hau eza, Olexe ingo, pentsadu, apur bat, ez negain apurtxo bat olan aldamenian laguntzeko? Hombre, lantaldeko batek eskertuko zizun. Zu badakizu, Patri, eskerroneko dala mutila. Eta holako detaile txikiek asko ematen diotela berari. Baina, bakit nik berdia gustatzen dakola bebai, zia zerbak, zerba horri mamiak... Da jarrikot, menda apurtxo bat olan aldamenian. Hemen txe, holan. Jak, pitu ze politxa. Gure gazta, txokolate eta kafe tarta. Venga, honi, intxarro batzuk erolan barruan sartu ezkera baita? Holan zerbait, kruz. Danetatik edatuko zan ondo. Horrela. Kafena horitzo zailo behitu, Nik uste nuen... Bai. Gehiago txokolatea eta gailenduko zala, benetan kafia baduka, Oso ona. Eta honekin, usten dutzu egu, Bixer, martitzena. Ai, gaur ekainak bost. Nere neban urte betetzea. Sorionak, Andoni. Sorionak, Andoni. Eta bestidoi Bixer arte. Agur.